Amurrioko udalak diru laguntza kendu dio Aiaraldea komunikabideari, eskualde honetako euskara hutsezko komunikabide bakarrari. Erabaki onartezina da eta zure babesa behar dugu. Atxikimendu kanpaina abiatu dugu. Beheko estekan sartuta sinatu dezakezu euskarazko komunikabideen aldeko manifestua. Aiaraldeari babesa adierazteko hitzordu garrantzitsua dugu datorren ostiralean, ekainaren 21ean. 7:30 batuko gara Amurrioko plazan gure desadostasuna adierazteko. Zu ere etortzea behar dugu, zure babesa eta laguntza behar dugu gure lanarekin jarraitu ahal izateko. Oso garrantzitsua da. Baina, zer da zehazki gertatu dena? Aiaraldea komunikabideak 2012an euskara sustatzeko hitzarmena sinatu zuen eskualdeko udal guztiekin, alderdi politiko guztien oniritziarekin. Komunikabidea diruz laguntzeko konpromisoa hartu zuten denek. 2018an diru laguntza hori igo zuten udal guztiek Amurriok izan ezik. Izoztu zuten diru laguntza eta ez genuen ezer esan. Orain, Amurrioko udalak 6.000 euroko diru laguntza osorik kentzea erabaki du. 0 euro euskarazko komunikabidearentzat. 2 hilabete daramatzagu udalarekin biltzeko zain. Antza ez dute gurekin hitz egin nahi. Alkateak dio ez duela gurekin zer hitz egin. Ze argudio eman du laguntza kentzeko. Udalak prentsa ohar batean esan du Amurrioko autonomoak eta enpresa txikiak babesteko kendu diola diru laguntza Aiaraldea komunikabideari. Leia desleiala egiten omen dugu laguntzak jasota. Baina argudio hori aitzaki hutsa da. Enpresa pribatu bat garela dio udalak. Ea, Aiaraldea kooperatiba elkartea irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat da. Gizarte ekimenekoa da. Interes publikoko lana egiten duelako. Horrela ere aitortzen du Eusko Jaurlaritzak. Irabaziak halakorik dagoenean ez doa inoren poltsikora. Euskara biziberritzen jarraitzeko proiektuetan berrinbertitzen dira. 1700 bazkide eta voluntario ditu kooperatiba. Euskara biziberritzeko hilero dirua jartzen duten bazkideak. Euren poltsikotik ordaintzen dute urtero Aiaraldea komunikabideak dituen galerak ere. Ze ez duzu jakingo, baina irakurtzen eta ikusten duzun Aiaraldea komunikabidea aurrera atera ahal izateko 300.000 euro gastatzen dira urtean. Eta tantatatxan, urtero 100.000 euroko galera ekonomikoak ditu proiektuak. Bai, ondo entzun duzu, 100.000. Eta kooperatibak lortu behar du diru hori, bestelako zerbitzuak eskainez. Ez gara enpresari edo akzionisten poltsikoak bete nahi dituen enpresa pribatu bat. Kooperatiba herritar bat gara. Soldata murritzak dituzten langileekin. Gainera, irabazi asmoak dituzten enpresak ere kriston diru laguntzak jasotzen dituzte, milioiak ere instituzio publikoen eskutik. Bai eta Amurrioko udalaren eskutik ere. Eta zilegia da, babesa behar duten sektoreak direlako. Euskarak eta guk ere. Zilegia. Justua eta beharrezkoa da. Beraz, zein da guri laguntzak kentzeko arrazoia? Guk argi dugu, azken 3 urte hauetan Amurrioko udala euskararen biziberritzearen aurkako erabakiak bata bestearen atzetik hartzen ari da. Larriena iazkoa, euskara teknikari lanpostua ezabatzea erabaki zuenekoa. Aurten ere euskara aurrekontua murriztu du oraindik eta gehiago. 34.000 euro gutxiago, 28 milioi euroko aurrekontuan. 28 milioi. Euskarak gehiago behar du. Eta gehiago merezi du. Ondo dakizuen bezala, 14 urte daramatzagu eskualdearen eta Amurrioko egunerokoaren berri ematen. Herriko elkarte, talde, zein norbanakoei ahotsa ematen. Udalari ere, noski. Eta milaka egunkari doan banatzen Amurrion. Lanean jarraitu nahi dugu. Eta horretarako beharrezkoa zaigu zuen babesa eta zuen laguntza. Behar dugu, benetan. 3 gauza eskatzen dizkizugu. Bat,
Eman atxikimendua hemen beheko estekan. 2. Zabaldu atxikimendua emateko gonbidapena zuen lagunen artean. 3. Etorri ekainaren 21 arratsaldeko 7:30 Amurrioko Juan Urrutia plazara. Amurrion euskaraz bizi nahi dugulako, zuen babesa behar dugulako, eman atxikimendua.